jaleba herrian kasgora dago. Bi errea zite barikuen, arrastien egongo da dorsal banaketea, eta korrikalarien aurkezpena, bai txarla teknikotik aparte, korrikalari honena aurkezpena egongo da, eta polita izango da. Eta gero zapatuen karrerea, bederatzetan hasten da 12 kilometroko lasterketa luzea eta 11etan 21 kakoa. Ikusten joan gure dauenak, gogoratu hori autobus zerbitzu dauela, bai Zeanitik eta bai Areatzat ikusten da. Ibiliko dire 8 autobus, gora bera ikusleak igoten. Barrikuntza moduen ipini dugu gure web orrialdean pestaina bat ikusleantzako informazioa. Eta hor ikusten joan gure dauenak, horreko informazio guztie, badeko Wikilokeko trakak azaldute, Wikiloken sartu lehi eta doainik aldau navega, orduan ikusleantzako errestu gure izin dugu. Hori eta arrastien, ongo dire kontzertuek, DJ-ek, food trakak, eta luzetu gure dauenantzat, gaue luze joango da. Da gero domekan, umean karrerea. Orduen asteburue, kompleto, loditeko denbora gitxien. Nik ona gure, bai ez dakit, presko txogingo dago, eta igual goizean, igual apurtzu guztiko dagoela moten dago, baina, ondi ez dakigu, eta esperantza apurbet, basikeran, hori, ez dira laino sarratu egon, irudiek ikusi aliziteko irudi ona, bai plazako pantailan, bai telebistatik eta jaietaz, korrikalari moduenez, ikusle moduen disfruta baliziteko, lehenengoak helduko dire 12 inguruen. Igor ez darra deko gondit, ilusio handia ingozkon guri, berak txapela eroatea, eta, arratiko lehenengo antzako sari ebe badeko gogor, eta badaki gogor, burruke handia dauela, eta azken orduko lezinoak, eta hori, nik uste tike polite dauela, eta horrari begire begongo gara.